Bueno, gaur aste hontako hirugarrengo greba eguna degunez, iruditu zaigu Adegiko burua den enpresaren aurrean kateatzea. Iruditzen zaigulako bera dela erreduna momentu honetan negoziazio kolektiboaren egoraz behintzat ardura nagusia dauken persona bat, eta orduan goizeko 8:30 alde horretorriko ganeak ateratu gea. Eta orduan, ertzaina atera etorri den bitartea, hemen gaude. Argoen badirudi etorriko direla kateak moztea, eta behin moztutakoan librutzeko gaituzte. Esan digute desordenez eta desobedientzia eta loko gauzak inputatuko digutela, baina, prinsipioz hori dagoena. Gipuzkoako metalgintza! Borroka! Botake! Irabaziate! Botake! Irabaziate! Borroka da! Bide bakarra! Adegi, entzun! Zuzara errodun! Adegi, entzun! Zuzara errodun! Adegi!